Zarian zian irudungan hogeitaman. Gero eta gehiago argi daukagu gaur egungo informazio kudeaketa eta konkretuki odeian hor nubean egiten den informazio kudeaketa kontsumo energetiko bat daukala, baino agentzia ezberdinak ere aztertzen dute kontsumo hori datuak jartzeko eta esateko ze konkretuki edo zeri buruz hitz egiten ari dugun. Kasu honetan, energia departamentuak Estatu Batuetan azken hilabetetan argitaratu dituen prebizioak berrikusi ditu eta esaten dute hurrengo urteetan 2028ra arte adimen artifizialerako konkretuki beharko duten energia izango dela gutxienez 325 terabatio ordukoak. Uste dut berriak esaten du urtero hori izango dela. Ideia bat egiteko, Espainian gastatzen dugu guztion artean, hau da 40 milioi, 40 milioi pertsona eta hemen dauzkagun gauza guztiak, guztiok gastatzen ditugu 256 terabatio orduko. Hau da, 100 terabatio orduko baino pizkat gutxiago gastatzen dugu. Azkenean, testu inguru hori jartzea kuriosa da edo importantea da jakiteko ere kontsumo hori batzuetan gehiegizkoa dela eta teknologia erabiltzerakoan agian ere horri buruz pentsatu beharko genukela. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Datu horiek, adimen artifizialari buruz hitz egingo dugun gauza bakarra ez da sarean zehar honetan, batez ere azken egunetan DeepSeekeko kontua sortu eta hor korapilatu delako, aipatu dut guztiok jakingo duzuen bezala, baina suposatzen dut baietz komunikabideetan ere egon delako, baino dena den testu ingurua jarriko dugu oraintxe bertan. Berri teknologikoak komentatzeko, beti bezala hemen sarean zeharen beste pertsona bat dago, baino kasu honetan ez da Borja gaixorik dagoelako aste honetan, eta bere ordez ezagutzen ez duzuen beste pertsona bat dago estudioan. Gaizka, arratsaldeon! Arrastion bai, neun hau, beti bezala, azizera beti bezala esan ez esaldian, eta neuk esan ez beti bezala, gaizka zarean zearen, ze da hau. Beti bezala norbait behar du. Claro, beti bezala badau beste pertsona ez, baina hartu dezu, beti egiten dezu moduan, irrati honetan euskara dakien beste pertsona eta badau. Bai. Badau. As simple as that. Bai. Bai, noski. Hori kontua, espero dugu Borja ja urrengo programarako izatea eta zaintzea. Eta gu biok bitartean, adimen artifizialari buruz itxengo dugu pizkat eta beste gauza batzu. Zema programa dara matzazu ella da inteligentzia artifizialaren, adimen artifizialaren inguruan itzaiten. Zema urte?
urte ja, Zenbat urte? ChatGPTren estandatik izango da ja bi urte. ChatGPTren eta estandatik piko. 3 urte. 3 urte ja da. Uste dute, bai, bi urte eta piko 3 urte. Baino dena den, azken programetan pixkat alde batera utzi dugu beste gauzak jorratzeko. Eskerrak. Baino egia da, azken asteetan edo azken egunetan sortu den korapio horrekin DeepSeek buruz, pixka kontatu behar dugu zein izan den Beharko. movida hau. Ta zein izan da movida, Inigo Sendino? Testu ingurua lehenengo momentutik hartzeko, kontatu behar dugu DeepSeek konpainia txinatarra adimen artifizialaren merkatuan sartu dela kode ireki eta doaneko proposamen batekin. Kode irekiak esan nahi dozken finean edozein pertsonak bere sistema berrikusi aldatu eta egokitu dezakela lizentziarik ordaindu gabe. Birautzailea izan dena, azkenean izan da DeepSeek hau ChatGPTren prestazioarekin aldera daitezkeen ezaugarriak ematen dituela. Sortzaileen arabera gainera, garapenak 2 hilabete baino ez du iraun, eta $6 milioi kostua izan du alderatuz ChatGPT suposatzen da edo pentsatzen da 100 eta $1.000 milioi artean inbertitu dutela proiektu horretan. Lehen egunetan DeepSeek agertu zenetik App Storeko aplikaziorik deskargatuena bihurtu da, bai Txinan, bai Estatu Batuetan, eta baita Google eta Android, Google eta iPhone, Android eta dendetan. iPhone. Sí? Android eta iPhone dendetan, barkatu. Hori izan da kontua, honekin... Barikoa da guztiontzat, bale, ez izan kontuen. Bai, horrela, bueno, guztiontzat ez, gure entzunentzat Bueno, gegutzat, barikoa de. Mirontzat bai. Eta geure zuzeneko entzunentzat baita da. Honekin batera, nahiko kontu egon dira, alde batetik Trump atera da bere jakindurearekin, bera dakienez zein Trump adimen artifizialaren ekspertoa da, adimen artifizialaren 150 urte daramatza lanean, berak sortu zuen ChatGPT. Esan duen lehenengoa izan da, begira, lehenik eta behin, $5.000 milioi inbertituko ditugu estatu mailan 4 urteetan. 500.000. 500.000 milioi. Hori da. 500.000 milioi inbertituko dituzte urrengo 4 urteetan datu zentru berriak eraikitzeko. 500 billion. Hainbeste kontsumitzen dituztenak, horiek. Eta bestetik, DeepSeeken kontuarekin, esan du arreta deia dela enpresa estatu batuarrentzat, es decir, que os pongáis las pilas. Honekin ere, Italiak adibidez esan du, azkenean enpresa txinatar bat izan da, bere zalantza asko dauzka pribautasunaren kontuarekin. Eta blokeatu dute. Hori izan da posiblemente berririk onena. Baita, estatu batuetan berean, administrazio federalak esan du ere, bere saretik DeepSeekera konektatzea ezin dela. Baita ere blokeatu dute. Eta oso ondo dirudit, honestamente. Osea, neuk uste ideia hona dela, nagusiki arazo oso potente bategaz dela gaur egungo zibersegurtasun arazoak. Eta justo lan hitziten genuen inguruan, naiz eta DeepSeeken modeloa oso ona den, porque badirudi oso ona dela, ez dakit, ez dut probau, baina badirudi oso ona dela, eta ChatGPTren, también te digo, ChatGPTren parera lan eitzen badau, edo ChatGPTren pareko errendimendua badau, zergatik pasatuko sinateke. ChatGPTren errendimendua baino hobea egin beharko leuke, edo errendimendu hobea izan beharko leuke, pasatu behar izateko. Osea, ez dut benetan ulertzen. Baina, movida da, ChatGPTek ez duen arazoa DeepSeekek bai dekola. Eta DeepSeeken modelo osona dela, baina haien webgunea, pues, por lo que sea oso seguro ez da. Orduan, badirudi jendea gondala, hortik makinatzen, porque jendeak asko daki gainera, osea, zifratuta dauzan datuak, eta ondo gordeta dauzan datuak, eta movida guztia kontuan hartuta, hackerrek eta jendeak kontzeptulez lortzen dau datu horietara sarbidea, eta kasu honetan DeepSeekek datuak ditu hor kontzeptulez. Osea,
Eta ez da broma, ez da txantza. Osea, jendeak esan dagoen moduan, eta hackerrek eta bar, aipatu dauen moduan, haiek eskaera oso simpleak eginez DeepSeekeko webgunea eta zerbitzari eta dana dalakoa, lortu dituzte datuak hor egozala. Zifratu gabe, testu planoan, eta edonork hartzeko. Claro, hemen aldaratu behar ditugu bi kontu. Batetik dau lenguai modeloa erabiltzen dute ez dakit ze izen daukan, baina lenguai modelo bat DeepSeek deitu diote izan batekin. Lenguai modelo bat dago adimen artifizial hori bera dela, eta gero hori erabiltzeko interfaz bat dago DeepSeeken webgunea dela. Orduan, lenguai modelo hori ondo egon leike edo, bueno, azkenean hori da baita ere argitaratu dutena software libre bezala, edonork aztertzeko. Hori ondo iruditzen jat, honestamente. Eta ziurrenik modelo hori ondo egongo da, baina, claro, modelo hori entorno batean jarri behar da, eta modu konkretu batean publikoari eman behar, bueno, publikoki hobeto esan da argitaratu behar da, segurtasun erasoak ez egoteko. Orduan, klaro, oso kutra egiten baduzu, edonork edozein fitxategira sartu leike, eta horrelako HTTPS, zer da hori? Ez, eta HTTPS izan da ere, usten badituzu modeloak sortzen dituen fitxategi guztiak hor karpeta batean erabiltzaile konprobaziorik gabe, pues ya está, ez? Orduan, horrelakoak. Gainera, bueno, Txinako enpresa bat izan da, guztiok susmatzen dugu, eta informe bat egon da duela gutxi, esaten duela Txinako gobernuak DeepSeekeko datuetara sarleikela. Dirudienez guztiok sar gaitezke, baina Txinako gobernuak ere konkretuki... Hombre, guztiok sartu bagaitezke zergatik ezingo leuke Txinako gobernuak. Firut Security enpresak esan du, edo, bueno, aipatzen dute DeepSeek barruan, kodea dagoela Txinako enpresetara informazioa bidaltzeko. Orduan, bueno, hor ere susmoa, eta hor ere arriskua, ez da? Beste batzuen eskuetan jartzen dugu gure datuak. Horregatik, azkenean, gomendia horrelako sistemetan, zuen ordenagailuan ez badituzu ejekutatzen horrelako adimen artifizial sistemak, normalena izango dena, ez eman informazio pribaturik adimen artifizial bati. Así como concepto general. Osa, zeu pentsa jadanik esaten dabela ChatGPT bezalako sistema segurua dala, baina ChatGPT bezalako sistemetan esaten dizute datu pertsonalik ez emoteko, imaginau, honelako sistemetan segurtasun esa super altua dala. Claro. Pues, alan da bezeixo. Arda behar razoi handiagoaz. Eta beste mobide izan da, claro, jendeak pentsatzen jarri da, porque jendeak pentsatu itxen dago, Inigo. Jendeak pentsatzen dago. Eta jendeak pentsatzen jarri da, eta dinogu, zergatik OpenAIaren O-Bat mini, edo O-Bat, zuzenean, modeloak kostatu baditu mila milioi euro, edo dolar, bendinat, $1.000.000, eta behar izan dira ez dakit zenbat grafika, eta ez dakit zer nolako hardwarea, eta ez dakit zenbat denbora, hori entrenatzeko, nola da posible, random batek, porque random beti izan da, random batek eitzea milioi bategaz 2 hilabetetan. Como que algo no cuadra, ¿está? A ver, beste baten lana kopiatzen baduzu. Ahí estamos. Orduan, badirudi... Baina hau betikoa, hau da, eltzen den lehenengoa merkatu irautele batera, normalean denbora asko eta inbertsio asko izan behar du, edo izan du puntu horretara heltzeko, emaitza hori ikusita beste batek hartzen du ideia berdin hori, eta kopiatzen du, eta... Claro, baina ez da inerraza kopiatzak kasu honetan. A ver, ez da... Claro, movida da badirudi... Ez dela ainerreza, baina, en fin, kopiak beti existuko dira, eta beti existuko dira. Badirudi, random honek hartu dituala OpenAIaren modelo entrenatuak. Nola lortu da baneitzea? Ez dekot ideiarik bez, baina badirudi lortu dituala OpenAIaren modelo entrenatuak, eta horiek erabili ditu. Hori da beste movida. Neri gustatu jat, osea, gai honen inguran guztiak usaintzen doztat zartu, baina nori gustatu jatana izan da kode irekiko egin da bala.
Orden, horrek albidetzen dau, Txinari zere datuak bidali beharrean, Bai. deskargau daikezula eta konfiguratu zere erabileraren nahierara, eta zere zerbitzari baten jarri daikezu, edo zere ordenagailu propioan esekutatu daikezu. Zeuek jakin desazuen baita, hori dela beste movida. Ezin dozu inolako ordenagailu baten holan, hemen dekot portatil bat duela 10 urtetakoa erabiltzen ez doana, hemen jarrikoet korritzen. Ez baina muy fuerte. Osa, neoko goratzen dut bere momentuan, Chat with RTX atera zanean. Chat with RTX da, Nvidiaren erreminta bat, erabili daikezuna, zeure grafikan, modeloak korrituz, zeure artxiboetara sarbida, interneterako konexiorik gabe, ezer gabe, zeure artxiboetara sarbida emonez, zeure artxiboen inguruan galdetu aldizkiozula gauzak. Vale, Chat with RTX behar situan 8 giga VRAM mínimo modelo txikiena korritzeko. Eta neu forzatu egin nion, porque hain adalzan, kode bidez, neu forzatu egin nion, nere 12 gigako gehiagaz, korritzea 16 giga behar zituen Llama 3B modeloa. Zeuek bakizue gaztelerasko ira pedo burra zedan? Ba hori. Osea, itxaiten ari gera, zeuek akostumbratuta zaudete, ohituta zaudete, Chat GPT-ren abiadurara esan dezagun, eta hori zeuek eskatzen dizkiozue gauza Chat GPT-ri, eta espero dezute abiadura bet, porque ez dekogu milioi urte itzoiteko hor Chat GPT-ek erantzuna bukatzea. Orduen, de hecho, neuk baita be kodea eskatzen duan eta kodea nahiko gogorra danean, nahiko grosoa danean, tardatzen dituanan ja minutu bet erantzun osoa formulatzen edo, ja estresatzen naz. Osea, fuerte. Zeuek imaginau, ateratzen situala aprox lerro bat, como mucho, es decir, 10 hitz, minuturo. Ostras. Minuturo 10 hitz. Erantzun batek, de media, behar esaten ditu 16, 20 lerro. Kalkulau. Osea, ez da bideragarria. Orduen, ez pentsa ere modelo hau hartu daikezuela eta korritu edozein tokitan, porque ez da kasua. Gustatzen jat ideia eta gustatuko litzaidake hori optimizazio pizka bategaz, porque gauza oso txuak egin daitezke. Zeuk imaginatu inigo, geuk izatea amen iabet eta konektatzea servidorera, claro, offline absoluto, oza, honek ez deko zarera zerbidaltzen, eta konektatzea servidorera eta bilatu alizatea nahi desunaren inguruan Euskal Digitalen azken 20 urten inguruan. Ostra, pintona deko. Bai. Pintona deko. Baina, karo, bideragarria da, hori aztertu barko litzatekena. Ba hori kontua gainera esan dakoa movida asko egonda ere begira. Por cierto, Borja suscribitu einde. Bai, eta agur bero bat bidaltzen digu eri zein degitik. Movida egonda ere ez dugu aipatu azkenean burtsaren kontua gora beretako kontua delako, hau da, hau DeepSeek agertu eta ordu gutxitara Nvidiako akzioak jeitzi ziren horrelako 115, baina 115 zenbatean dago orain Nvidiako akzioa. Nvidiaren estoka emaidazu datua. Nvidiaren estoka igo einde, eta ointxe bertan gauz ia $129 akziokiko. Claro, eta jeitzi izan 143-tik. Claro, ba hori, 140 pikuko entorno horretan egonda, ba jeitzi izan $20 eta gero igo zan $20 gehiago. Movida bakizu zein dan? Azken 5 egunetan, izan dela frakaso honen ostean, aprox, frakaso, zeuken jauzi fuerte honen ostean, 5 egunetan izan dau 12,40 bateko igoera. Claro. Orduan, jaitzi zuena, jaigo da. Orduan, ikusten dozu zanean, berriak esanez, Nvidiaren amaiera da, bukatu da Nvidiak ezin izango du hostiarik egin amendik aurrera, Nvidia bankarrotara 3 egun barru. Hombre, bageuk baita clickbaita eta dramatismoa indaikegu, baina oso reala izatea ez detuzte. Claro. Osa, Nvidia industrian darama eta iaren industrian bereziki daramatza 15-18 urte. Ez dozu gigante bet, holan botako, de cualquier manera, holan botako, sencillamente atera dozulako obea dan modelo bat, edo maila berdinera lan itxen doan modelo bat. Ez que gainera, eta hau da gauzarik graziosana, gauzarik barregarrena, DeepSeekek ez dauen Nvidiaren kontra lan itxen. Osea,
ez doa Nvidiaren kontra. En todo caso doa OpenAIren kontra. Porque bere modeloak erabili baditu eta bar, eta nahi badago izan ChatGPTren alternatiba eta bar, doa OpenAIren kontra, baina ez Nvidiaren kontra. Ja, baina eske Nvidiakian lan eitzen deu. Ja, eta zeuk uste random bet segurtasun gabe bere webgunean Nvidia bota dezakela. Gainera, hardwarea hardware gutxi hardware gutxi behar izan da ere hardwarea behar da. Noski. Nvidiaren akzioak behera joatea. Osea, milioi bet dolar deko zuzeuk zuretzean, Inigo. Milioi bet dolar DeepSeek bi sortzeko deko zuzetzean. Neuk agian koltsoi azpian dekodaz, bueno, milioi terdi, porque Cloudeko kostua ere ordan den, barde. Bueno, bai, hortik zerbait daukagu. Zan nahi dutzut, osea, ez da realista. Osea, de hecho, mutikonek egin dau bere enpresako diruagaz. Porque ez deko, berak, ere ez koltsoi azpian milioi bet dolar. Ez deko zentzurik. Ez que argi dau. Eta bueno, hau guztia pizkat komentatuta, ez dakit DeepSeek arrakasta handirik izango duen, bere modeloa interesgarri dau software librean dagoelako, baina kopiatuta badau ere, pues agian ez da hain interesgarri izango. Badakizu DeepSeekek burtzan badirudiela dirua dekola? Osea, balio dekola? Ziur. Txinako enpresa bat Zaten dotzut zenbatekoa dan bere balioa akziokiko? Zenbat? Agarrate fuerte, 0,00000000000 hiru bat bi bederatzi. Baino Hori dirudi. DeepSeek AI dala bere balioa burtzan usteet. Ez. Hau da, topatu duzu horrelako webuneak deitzen direna CoinMarketCap. Justo, berziki. Zau, kriptoet? Ez, kontua da, horrelako webuneak kalkulatzen dutela merkatua, edozein enpresak daukan balioa merkatuan, baino DeepSeek enpresa bezala ez ditu akzioak argitaratu, ez dau merkatu, burtsa merkatu batean. Por tanto, bueno, mentira, todo mentira. Osondo. Básicamente horrela da, eta bai, balio bat jartzen diote, baina nada, zero. Efektuak izango ditu beste enpresetan, baina haiek berak izan ditu da, baina ez daude burtzen. Ez que ez da notorio izan. Osa, izan zen notoria bere momentuan. Ez da inbesterako izan. Hori da kontua. DeepSeek erabili nahi baduzue, ez dizue gomendatzen. Neuk ez dizue gomendatzen. Ez dizue gomendatzen. Kontu honetaz aratago pizkat hitz egiteko, bizpairu berri dauzkagu, nahiko kuriosoak dira, interesgarriak baino, bueno, baita ere pizkat hitz egiteko aukera izango dugu, eta gaur, gaizka dagoenez, errepikapen pizkat egingo dugu. Gaur, nere uniko sistema bezala. Gaur, nere uniko sistema bezala. Nere unibertsitateko sistema bezala. Bakizu zein txiste osona? Bak eusin dan txiste oso honak. Kontatuko dut txiste bet. Porque ya que berri askorik ez dekogun, kontatuko dut txiste bet. Itxoin. Oso graziosa da. Musika aproposena. Ojo, jarrikoet zirkoko musika. Preste hon. Bueno, prestau. Justu zirkuko musika ez. Hau daukat preste zu txistea kontatzeko. Berrehabilita, baina bueno. Oso berrehabilita. Bueno, txistea zera da, oso nade. Gaur da nere uniko sistema bat ez badezu ezagutzen da, nere uniko sistema bat noten, movida, kudeatzeko. Gaur erabiltzen den intranet sistema da. Intranet, efectivamente. Intranet sistema. Intraneta da Moodle.
Hobeto esan da, baina gaur da, hori, haien gauzak kudeatzeko dekoten sistema. Bai. Que, por cierto, da super zaharra eta ez deguneratu, como 25 urteetan, aprox. Baina movida zera da, gaurrek egiten dituala, obviamente, eskaera batzuk, beste webgune batzuetara, pues, gero, datuak biztaratzeko zere plataforman noski. Eta gaurrek nahiko txarto funtzionatzen deu, porque denbora pilo bat behar dau kargatzeko, eta datuak batzuten ez da funtzionatzen, eta verifikazio batzuten ez da funtzionatzen, eta da nadalako, osea, nahiko txarto funtzionatzen du. Eta jendeak deskubritu dau, nahiko pertsonak esan, haiek egin daiketela haien aplikazio propioe, optimizatua, behar ez izateko 15 segundu datuak biztaratzeko pantalla baten, eta hori, eskaerak eginez, orduan jarri dabe rollo, hori, aplikazio bete erdian, ikusteko gaurrek ze petizio egiten zituan, eta horiek kopiatzeko haien aplikazioa. Bueno, eta badakizu jendeak orokorran nola deitu dagoen bera aplikazioa. Nola deitu duen? VR. Porque gaur egun, bala redundancia, ez da gaur, da más bien atzo. Humorea hemen zaren, en fin, es que jendea oso originala, hori egia da. Hori da gure txiste recurrente haunian. En fin, estupendo, perfecto, fenomenal. Euskal Herriko Unibertsitatea, zure unibertsitatea, claro que sí. Euskal Herriko Unibertsitatea, eman da zabalzazu. Venga, errepikapena gero egingo dugu, bai. Azken programetako kontuak zurekin konkretu. Txistea kontatu dut eta bi ikusle galdu dugu. Osea... En fin, baino berri kurioso hauetan uste dut aipatzeko interesgarriena izan leikela Pebble erlojuak dirudienez bueltatuko direla. Kontua izan da Pebble-den sortzaileak irragarri duela erloju original hauetan oinarritutako beste erloju adimentsu berri batean lanean ari dela. Kontua izan da proiektu hau bere momentuan Googleri saldu, Googleen eskuetan bukatu zela eta Google orain esan du proiektu horren Pebble-en softwarea argitaratuko duela software, kode irekiko software libre, yay. Tiponek deitzen dela Erik Migigovski esan du gaur egungo erloju adimentsuetan bera ez duela xarma ikusten eta nahiago duela bere Pebble originala, orduan saiatuko dela por lo que sea hori berriz ateratzea. Dena den ez zaizkit niri kompetentzia egiten didaten produktuak gustatzen dana dalagatik. Bueno, ya, claro, es que era orain kontatuko dizute historia. Dena den Pebble ez da deituko, Pebble marka bera oraindik Google daukalako. Kontua izan zen, bere momentuan 2013an kokatzen gara, Pebble agertzen da hor, gainera Apple Watch eta horrelakoak iritzi aurretik, Kickstarterren egin zen crowdfundingeko kampaina batean eta 2013tik 2016ra hor egon ziren merkatuan enpresa porrotera joan baino lehen, enpresa bankarrotan egonda Fitbit enpresara saldu zen eta Fitbit aldi berean Googleen eskuetan bukatu zen. Zein zen Pebble zelako movida. Zein zen Pebble-en ezaugarria, diseño minimalista eta tinta elektronikoko pantaiak erabiltzen zituela. Orduan, bateria irauten zen, hilabeteak. Batzutan hilabeteak, depende zera biera egiten zenun, baino egun bat baino gehiago beti, aste bat baino gehiago ziur. Tontuna sentitzen az, porque Pebble buskatu dut interneten, bilatu dut interneten... Pebble buskatu duzu. Pebble buskatu dut interneten, nere... Neko tontuna zaude gaur. Fuerte, barikoa da guztiontzat esan dut lehen. Ez, zuta bilantzat. Geutzat, bada. Venga. Bilatu dut Pebble interneten, bai. Karo, ezer gabe. Eta zagertu jat, arrokabet. Claro. Pebble ingelesez... Pebble Watch! Esan
Gijarro, bueno, harri txikia. Bai, básicamente. Básicamente. Osea, iragartzen da, irudiak ikusita hau dala, efectivamente, 2013ko dispositibo bet, Bai. porque tela... Diseinuan nabaritzen da, baina egia da tinta elektronikoko gailu bat egitearen ideia hor geratu zala eta inork ez du berreskuratu. Ziurrenik, adibidez, ni Apple Watch erabilita nire erabilerarako horrelako pebel bat izatea, ni erabiltzen dudala erlojua ordua ikusteko, lo primero de todo, perfecto. No erosi dezu Apple Watch bet ordua ikusteko. Ez, ordua ikusteko, deiak dauzkadanean, deien informazioa ikusteko baita, osea, erlojuak vibratzen dau, eta nork deitzen ari nauen jartzen du. Baina deiak ez ditut hartzen erlojutik. Eta mezuak irakurtzeko, tinta elektronikoko pantalla batekin, niretzat, ziurrenik, nahiko. Zenbat kostatu zan zer Apple Watcha, Inigo? Bigarren eskuko denda batean ez du gogoratzen egia esan da. Gainera, soilik hori eitzeko Apple Watch bet horrek dakarren kostuagaz, tela? Bueno, uste dut izan zirela horrelako €1 gehienez eta gainera saldu nituenez beste gauza batzuk saldu eban, efectivamente, riñoi bet, saldu eban eta saldu nuen, hori, teknologia edo 3 gailu eta ez du gogoratzen egia esan da zintzuk ziren, ja duela urte asko izan zelako. Neri ez jat Apple gustat. Baina horretaz aparte, en fin, egia da, nire Apple Watcharen ez dakit ze modelo daukadan, ikusi daikezu, zere iPhonean ikusi daikezu. Bai, Apple Watch, a ver, Apple Watch, hemen ze bilatzen ari de, aplikazioa. Loading. Bateria gabe geratuko. Loading. Bateria gabe geratuko da, Appleen erabiltzaileen oiko esaldia. Hemen. Bateria gabe geratuko dira zala. Garantian dau? Garantian dau, toma ja. Garantian dau? Ino, baina, ze modelo da? Ez dakit. Kontra, horren itxaroan gauz. 45 milimetrokoa, baina ez dakit ze serie dan. Hori da Apple. iMac with an i7 at 2.4 GHz. Which i7? i7. Ze motatakoa? Ze motatakoa i7? i7. Series bederatzi. Series bederatzi. Bai. Apple Watch Series bederatzi. Series bederatzi? Bai, duela gutxi saldu nuelako lehengoa eta berri erosi nuelako. Claro, es que... Apple Watch Series bederatzik, ointxe bertan berria eta deskontuagaz balio ditu 500 pavo. Ni ez nuen hainbeste... Eta jeitzita dau 680 berria. Berria ez dela saltzen. Como ez ez? Neukarkitu eto ointxe bertan? Apple Watch Series bederatzi, 2023ko modeloa. 2023ko? Ai, moderno. Hombre, egia da baita be, Applek eitzen dituan mobiak askotan dela, gauzei bardin deitu. Bai, 500 euroko... Bai, 500 euro aldera dago nire erlojua. Bai. 500 pavo! Baina nik ez nituen 500 Hombre, erdia gehitienez ordenduko zenuen. Erdia ez da. Osa, 1 euro gehienez. Nipa atrás. Pero fijo. Borduan ez da series bederatzi berria. Ez da berria. Ose, bigarren eskuko denda batean erosi nuen. Gaizka? Bai, baina dinot, osea, noz erosi zenuan. Noiz? Noz, bai. Urte bat edo alako zerbait. Osea, 2023ko modeloa da. Bai. Baina 2024an erosita eta bigarren eskukoa eta... Egia da Appleen produktuak asko devaluatzen dira zala, porque como beti ateratzen dabe... Asko devaluatzen dira? Asko devaluatzen dira. Osea, presio asko geizten jake. Porque ateratzen dituztenez produktu berriak urtero, literalmente, pues duela 2 urteko produktu bet da duela 2 belaunaldikoa, eta hortaz presioa geizten jako pioetu. Baina zu ziur zaude, horri buruz. Neri eltzen jataz. Appleen produktuen eskaintzak, rollo ofertak, eltzen jataz, eta askotan ikusten dozuz gauzak edinozuk, oza, nola da posible. Ointxe bertan, zeuk bilatzen badozu, aurkitu gaikezu, azken iPhonea zeda 16.
Bai. Vale, ba, aurkitu daikezu, rollo iPhone 14 bet, Bai. 6 paboan. Edo gitxiago, incluso. Porque duela biben haulandiko mugikorra de. Orduan, zein da berria, Galaxy, azken Samsung Galaxy? Galaxy S25 ulertzen dut, supongo, Vale, S23a. S23a, claro, zein da? FE, Ultra, zein da? FE suposatzen izango da Founders Edition. Ah, vale. Ba, orduan... Osa, tope de gama horrokonak esaten da Ultra. Konparaketa bat egingo dugu devaluazio hori pizkat aztertzeko. Bigarren eskuko denda berean, bigarren eskukoa, obviamente, bilatuko dut iPhone 14, Bai? iPhone... Azken iPhone amasea da, ni oso desaguna dut. No, iPhone... Inigo, Appleen erabiltzailea. Bai, iPhone amasea da, azkena. Vale, devaluazio hori ikusteko, uste dut, konparaketa zuzena izan leikela. Vale. Duela 2 urteko telefono bat hartzea, Bai? eta ikustea ze balio daukan bigarren eskuko denda batean, Bai? hau da, ze presiotan saltzen dizuten gailu hori bigarren eskuko denda batean, Bai? kasu honetan iPhone 14 eta Samsung Galaxy Baina egoera berean dauz. S23. Porque S23 badau reventaute... Ez, egoera berean. Vale. Denda honetan, ez dut aipatuko ze denda den. Porque ez gaituzte patrozinatzen. Kategoriak dauzkate, kasu honetan, A kategoria oberena. Vale? Vale. Beste kontu bat, S25, Samsung Galaxy S25, ze presiotan dago. Ointxe bertan, karo. Nahiko karo. Bai, baina ze presiotan saltzen da. Samsung Galaxy S25, bederatzireun eta piko euro, eta iPhone 16 daukagu, a ber... Gehiautan. iPhone 16 normala, Sí. Pues eso geta bosta bezala. S25 bezala, 1.000 eurotan, gutxi gora bera. Bai, Ja, pavo. venga, bederatzireun, vale. Orduan, devaluazioa, eske, claro, nire arazoa zurekin da datuak erabili behar ditu dela argumentu guztia egiteko. Osa, ez dinotzut Samsung ez devaluatzea iPhone baino gehiago. No dinotzut iPhone asko devaluatzen dala. Vale, orduan. Agian Samsung gehiago, pues agian gehiago. Baino askoz gehiago. Pero que berdin jat. Pero que no dinotzuna, coño, que no dinotzuna ez da Samsung ez devaluatzea. Osa, hori atera dezuzuk nahi dezulako. Zure expectativa, baina, claro, es que jakiteko zerbait asko edo gutxi devaluatzen den, a ber, neuk dinotzut devaluatzen dala beste merkatu batzuekiko. Nola beste merkatu batzuekiko? Rollo beste produktu batzuekiko. A ber, zein da zure konparaketa, ez dut ulertzen. Jo que sé, agian, ejemplo tonto bet jarriz, grafikei konparatuz, ba, Appleen produktuak, bereziki mugikorrak, baina Appleen produktuak askoz gehiago devaluatzen direz. Osa, decir, zeuk gaur egun erosi daikezu 40-60 bet, por ejemplo, bai. Erosi daikezu, atera zan presioa baino como mucho 1 euro gitxiau. Como mucho. Baina holango mugikorrak, eta 40-60 marrak dekoz ja 3 urte por ahí. Baina mugikorra hauek, eske ikusten dozuz presio erdian. Mugikorra como konzeptu berdin jat. Vale, baina Apple en particular, neuk esan nahi neutxun Apple, esatearren. Besteak baita be, koño, bai, neuk arkitu dituen bertan. S23 berria, Berria. 128 gigakoa, berria 500 euroan. Bigarren eskukoa 400 eurotan. Por ejemplo, aurkitut F bat baita be, 478 euroan. Claro, baina konparaketa... Asko devaluatzen direz. Baina kontua da, mugikorrak berez, 2 urteko espazio horretan asko devaluatzen direla. Baina Apple ez da gehien devaluatzen dena. Ez dinotzut gehien devaluatzen dena izatea. Gutxien devaluatzen dena da. Discrepo. Bai. Discrepo. Principalmente, movida erraz bategaz, eta da, zeut dinozu. Karo, es que Apple, o sea, pues, kasu honetan, iPhone 14ak balio dauala Samsungak baino gehiago, suposatzen dut.
Karo. 660 euro. Ja, baina eske Appleen produktuak berez balio da begeio. Orduan, eunekotan zenbat geizte dira. Gaizka, jarri dizut, eske honegatik datuak, jarri dizkizut bi produktu berriak salduta presio berdinean dausenak. iPhone 14, zeudenak iPhone 14 eta Samsung Galaxy S23. 1000 eurotan saltzen ziren biak. Bata jeitzi da 660 eurotara, bestea jeitzi da 400 eurotara. Sin devaluatu da gehiago. Osea, zifrak dira, ez da gehiago. Orduan, kasu honetan, esan behar dizut, Apple ez dela gehien devaluatzen dena. Mugikorrak orokorrean asko devaluatzen direla, hori beste eztabaida izan leike. Pero Apple berez ez da gehien devaluatzen dena. Dena den, Pebelen kontatu dugun proiektu hau momentuz proiektua da, softwarea Google ja argitaratu du, eta, en fin, ikusi nahi baduzue nola egiten zen Pebelen softwarea, hor dago proiektua, ikusiko dugu aurrera eramaten duten. Eta beste kontu batzuk hartuta, konkretuki teknologia zaharra, eske depende, claro, ni Blu-ray buruz hitz egiteko... Nio zer deitzen diozu zaharra. Claro, ni Blu-ray buruz hitz egiteko zaharra hitza erabiltzea, pues coño. A ver, Blu-raya erabiltzen zan, neuk erabilin eban, Blu-raya erabiltzen eban, azken trastoa izan zan PS Laua. Eta PS Laua, uste deskontinuatu zala 2007an? No, 2007an atera zala Slim modeloa. Así que 2008an, por ahí? Pues hori. Zain beste, Blu-ray bera, esango dut, 2005an kaleratu zen, eta ja 2008an irabazi zuen disko formatuaren gerra. Hor gerra bat egon zela HD, DVD eta Blu-ray artean. Kontua da, ja, hori pasata eta gerra hori bukatuta 15 urte geroago, Sony esan duela, ja, Blu-rayak egitea, ez duela merezi, beste formatu batzuen artean ere, baita ere minidisk eta mini DV formatuak egiten utziko dutelako, baino interesgarriena edo deigarriena izan da Blu-ray, haiek berak sortutako formatua ez dutela jarraituko egiten. Beste enpresa batzu jarraituko dute Blu-rayak egiten, baino haiek esan dute esaterako berbatim. Berbatim eta beste batzuk. Hau da, gaur egun VHS-ak egiten dira ere. Nork egiten ditu VHS-ak? Marka nahiko trutxoak. Eta zertarako. Baina VHS-ak... Eta non jarri daikesuz VHS-ak? Baina egia da, VHS formatua egin zuen... Ez que gainera, zein zan VHS-eren movida? Porque, o sea, VHS neutzat bizi ez dodazala galdetxarren. VHS zan como... kasete bet, baina askoz behan di haue. Bai, olakoa. Zertako nahi dezu olango tamaina. Batez ere bideoa gordetzeko, bideoa behar duelako segunduro informazio asko gordetzea. Zenbateko frekuentzia, no? Geta lau frameetan? Depende. Zure herrialdean erabiltzen zen telebista formatuan. Espainian zen 50 manertzio, pala. Baina kontua zen, hau telebista analogikoa grabatzeko, VHS zen telebista analogikoa grabatzeko. 280 lerro eta 50 manertzio. Hori zegoen. 240 lerro. Bai. Osa, telebista zen 240 pean. Bai. Pixeletan. Bai. Edo interlaced. Zan P edo interlaced. P, apelísimo. P. Pixel. Pelísimo. 240 pixeleko altura. Bai. Horrela zan. Oso azkar joango gara tiki, errepikapena egiteko zure iritzea nahi duako bi kontuei buruz. Azkenengoa harrapatu ez baduzu, errepikapena, sarean zehar.
Zure iritzia gaizka nahi dut bi kontuetan, bata Nvidiak bere momentuan 50 seria aurkeztu duela, 50, bueno, 50, 50 eta horrelakoak, ezaugarri askoekin, DLSS askorekin eta kontu askoekin eta 2000 eurotan grafika bakoitza, zure iritzia, bi esalditan? Bi esalditan. Vale. A ver, lehenengoa... Ez daukagu betirako. No, lehenengoa izango da alde batetik putos fake frames. Putos fake frames, vale. Fake frames, hori da lehenengoa. Vale. Eta bigarna izango dala non dago kompetentzia. AMD bere kontuetan dago. AMD esan dago, 9.060 aterako dauala, 9.060 eta 9.060 XT-a. Alde batetik, line-up horrek ez deko zentzurik, porque 8.000 serie ez datera. Orduen, segatik deko 9.000 bet. Eta bigarnetik, orokorrean, AMD deko nomenklatura ezagun bet edo izan deu azken urteetan, eta berriz be, kargatu hain dabe. Osa, quiero decir, ez dakit goratzen desun R6, R9, RX grafikak AMD-nak, pues atera zituzten HD seriaren ostean, que HD-ak baita be zentzun minimo batekon, baina atera zituzten, pues R-isa 580 adibidez da grafika ezagunenetariko bat, barkau, 2007an ateratakoa. Gozan R6ak, R9ak dena dalakoa. Gero atera ziren 5.000 seriagaz. Orduan, 5.000 laureuna, 5.000 seireuna, 5.000 saspireuna, XT modeloak, dana dalakoa. Ok, 6.000 seria, bardin. 6.000 seria, bardin, atera zituzten, XT modeloak, XTX modeloak, zego basan 6.000 saspireuna eta 6.000 saspireunta 50 XT-a, tela. Baina lan dabe, nomenklatura minimamente ezagun bet eta minimamente ulergarri bet. Etorien esan dabe, 8.000 seria, ez dau, 9.060, eta badau. Eta gainera, 9.060 ez da tope de gama bet, Osa, da gama medioa, eta aurkeztu ABCS-ean, eta nor daki noiz helduko dan, eta ze presiotar helduko dan, eta ze koño dekon. Esaldi bi baino gehiago esan dituzu, orduan hor utziko dugu. Beste non dau kompetentzia? Non dau kompetentzia, eta frameak inventatzen ari ditugu. DLSS-ekin. Hori bai, gustatu jatana, gauza bat puntualizatzearen, eta da justo, itzein nebala duela aste batzuk lagun bategaz, eta esan zidan, baina, karo, DLSS-a, porque zuk badakizu, Nvidiak dekola DLSS-a, Deep Learning Super Sampling, hori irudiak eskalatzeko eta nadalakoa, AMD dekola FSR-a. FSR-a da kode zabalikoa, kode irekikoa, orduan korre daikezu edozein gauzatan, baina DLSS-a ez, itxea dago. Eta du generazioska itxita. Hau da, 2.000 seriak deko DLSS bat, 3.000 seriak deko DLSS bi, 4.000 seriak deko DLSS iru eta iru.bost, porque da frame generation agaz, eta DLSS, oza, RTX 5.000 seriak da azkena, deko DLSS lau eta frame generation bi. Vale, ok, eta galdetu zidan, buah, baina ez litzateke posible 2000 serie batek korritualizatea frame generation adibidez? Karen bideak dino ezetz, zioen ezetz, baina nego nintzen behitzen, eta hardwarea hor dau. Astiro jungo zala? Bai. Rendimendu txarragoa izango ebala? Bai, baina hardwarea hor dau. Eta, izan dauan eskandalaren ostean, porque tela, oza, moia da esan da bela, buah, haien launch bouta izan da 50-60 dala 40-80 rendimendu bera ematen dauan grafika bet. Eren bat kostatzen dauana. 2 urte geroago. Kara, hori gezurra de. Hori gezurra de. 50-80ak deko 40-80aren rendimendua fake frameak sortzen badituzu. Claro, eta izan dauan eskandalan ostean, porque gainera tope de gama 40-80 kostatzen zituan $1,500 eta oin 50-80 kostako ditu 2.000 tela, osea, atera direz ja 50-80 por ahí dando vueltas, 3.200 euroan. Que perfecto. 3.200 euroan. Ba, movida da, atera da bela DLSS lau frame generation agaz, generazio guztientzako. Perfecto. Porque batakazo era mandabe. Orduen, grafika zar bat badeko zute baina RTX bada, habéis vuelto a la vida. Porque modelo berriagaz, erabili daiteke. Perfecto. Eta beste kontua izan da, orokorrean azken asteetan egon dela zurrumioa sare sozialetan, TikTok itxe eta ireki zuten asteburu batean, ordutan, básicamente haiek nahi izan zutelako, se hicieron la paja mental, Meta ere Donaldo el trompetas dau bere movida keitzen. Meta ere bere moderazio sistema aldatu du eta bere moderazio arauak aldatu ditu, eta orain adibidez homosexuala den pertsona bati enfermo mental ditu aldiozu,
problemarik gabe, eta ez dute ez ere egiten. Ke brutal, kontu batzuetan ez dute moderazioa aplikatzen, egiten dute Twitter bezala jartzea community notes, eta toma por culo. Bai, sartu dut uste honi ikusi. Honi buruz esaldi bat. Bueno, se nos va mucho la olla, hori alde batetik, se nos va mucho la olla, eta ze nahi dezu Donaldo el trompetas badago estatu batuetan gobernatzen, Elon Muskekaz batera ez dinot neuk berak egin zituen bi simbolo nazi, porque lehenengoan erratu zaitezke, baina bigarrenean ere, bueno. Ba hor, azken asteetan gertatu dena errepikapen honetan. Titulol. Bueno, titulon honetan, badekizue paperak aldatzen ditugula, eta zu gaizka orain zatoz berri batekin, ni ez dakidan berri batekin, nire harridura edo erreakzioa minimo grabatzeko. Ze daukazu gaizka? A ver, titulola gaurkoa da pizkat kritika soziala, beste goza baino, eta dau pizkat deskontekstualizatuta, porque ez egozan berri graziosorik orduen hau hartu bar esan dugu. Enbidiaren inguran itxaingo dugu, barriz, eta movida da Jensen Huang, zeu badakizun ordan Jensen Huang, dala Nvidiako CEO-a, hori bere Iron Man, bere Capitán America Shieldarekin ateratzen dana grafika bategaz, aterazan CSean grafika bategaz holan eskudo batekin. Bueno, Nvidiako CEO-ak esan da uala, izito textualmente, ez zait inor kaleratzea gustatzen, nahiago dut, haiek traumatizatzea eta bultzatzea eta presioa jartzea gainean eta torturatzea haien helburuak lortu arte. Haien helburuak? Haien helburuak, enpresan, noski. Orduen, hau, repito, deskontekstualizatuta dau. Orduan, Jensen Huangek, bere ikuspegia zaneban, aurkitu eban, digamos, eta egia da jendeak gauzak kontekstuz ateratzen dituala. Eta hori, nahi zuen, benetan? Karo, mutikoak esan eban, hori, izala como que txiste baten antzekoa. Ez datearren. Txiste baten antzekoa. Baina beretan esan ebana... Ez du pentsatzen... Itxegin baino lehen! Stripen egin eban elkarrizketa bet, eta berak esan ebana izan zan, nahiago dut zeu hobetzea, kaleratzea, zeu kaleratu beharrean, eta zeuaz renuntziatu behar izatean, ez zait gustatzen jendeak kaleratzea, neuk pentsatzen dudalako eta sinesten dudalako haieko betu daikela. Eta esaten dagoana da, broma txiki bat de, baina jendeak badakin nahiago dala zeu torturatzea eta bultzatzea eta presioa jartzea zeure helburuak lortu arte zeu kaleratzea baino. De verdad... Baina movida da mutikonek badirudi ez dakiela zeuk hartu daikezula bideo bat eta egin cut eta atera hor klipet. A ver, baina bueno, Jensen eta bere movida. Horrelako pertsona izan da, ezin dituzu bromak egin, horrela orokorren eta gainera gai hauekin. Eta gainera zer enpresa dagoen egoeran ikusita. Osea, esan dezakezu broma bezala, kafea gustatzen zaizula oso belt, baina hasta ahí. Eta hori gehiagizka. Eta hori gehiagizka. Osa, begira, ni esan da, gehiagizkoa izan dela. Baina eski... Bueno, hori, berak bere podcastean edo egon zan programan baia, esan eban, jaja, broma bat da, jaja, baina nahiago de torturatzea, jaja, bai, porque sotanoa dekot, jaja, baina dana dalakoa. Baina, karo, mutikonek badirudi ez dakela kontrol X barriz edo kontrol K premieren berdin jat egin alduzula eta klip bat moztu. Eta egin dudan txistean egin dut jakinda ez duela inork ikusiko. Bai, noski. Baina landabe hori da movida. Osea, Jensen Huang zera eta iaren inguruko enpresa handiena dekozu, literalmente estatu batuko enpresa handiena dekozu. Pizkat peligroso da. Baina mutikoni zeo zer buruan sartzen jakonean ezin da batera, eta horregatik ateratzen ditu 50 kiloko zerbitzariak bere etxeko labetik, porque aldau, eta aurkezpen baten egin zuen, ez da koña. Osea, berak egin eban aurkezpena, 50 seriaren aurkezpena, egin eban bere etxetik. Eta bere etxean egola, esan eban,
sortu dugu zerbitzari potentena Blackwell arkitekturagaz eta no seke, eta berak gainera badirudi estatu batuarra izanik, porque bera ez da estatu batuarra, baina estatu batuetan bizira noski, orduen bera estatu batuarra izanik, badirudi efectivamente estatu batuar baten moduan pentsatzen dagoela, eta gauzak neurtu beharrean, pues teraflopsetan, dekon errendimentoren arabera, neurtzen dituela kilotan. Bueno, poundetan, kasu honetan. Orduen, berakin ebana, izan zan, hau da, zerbitzari pound gehien dituen zerbitzaria mundu osoan, eta teraban, pues, como 40 kiloko zerbitzari bat bere labetik, porque aldau. A ver, oso ondo. Nahiko kuriosoa. Hori titulo lona izango litzateke bere momentuan. Enbidearen presidente. Jensen Huangek zerbitzari bat ateratzen dau bere labetik. Oso ondo. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. En fin, kontu honekin sarean zearen edizionen bukaerara heldu gara, beti bezala, eskerrak emateko momentua, azken programaren azken momentu hau. Gaizka, eskerrak asko gurekin egoteagatik. Ez seguri, nola ez. Espero de turrengo programan Borja gota, porque Borja kau nahiko beto itxen dauneuk baino. Bai, egitu da pixka gehiaroekin. Bai, hori bai. Eskerrik asko baita Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan dagoena, eta irratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldei programa honen emisioa posible egiteagatik. Gu berriz egun gora zuekin 2 aste barru, sarean zehar.eu zenbait ere gaude azkenengo programekin eta sare sozialetan, azken boladan batez ere Mastodonen gaude, sarean zehar mastodon.eu zerbitzari horretan, eta bitartean gozatu teknologiaz, eta espero dugu 2 aste on pasaetzea. Eskerrik asko eta hurrengo arte, agur!